Kaixo, eguerdion eta ongi etorri. Bienvenidas y bienvenidos a un día que iba a ser especial por partida doble, porque vamos a recordar y celebrar dos victorias, pero después de la plata que ha conseguido la incombustible Maialen Txorraut, pues se convierte en un día especial y redondo para el deporte guipuzcoano y sobre todo para el deporte que realizan las y los guipuzcoanos, así que es un día precioso. Ados egongo zarete nirekin, bizitzen ari garen egoerak, amaika, eragozpen, tristura, atzerapen eta arazo suertatzen ditu. Baina, zenbaitetan, eguzkiak zirrikituak aurkitzen ditu, eta argia ikusten dugu. Hau ez da gure eguraldiarekin gertatzen hori, horrek ez dauka konponbiderik. Baina bizitzak, bai, bizitzak beti aurkitzen du, argi zirrikituak aurkitzen ditu. Eta horrelako egunak oparitzen dizkigu. Buruz buruko bi txapeldun elkarrekin. Esfortzua bider bi. Sufrimendua kantxan ere bider bi. Baina garaipena eta zoriontasuna bider bi. Bizitzen ari garen egoerak ere erritmoa moteltzera behartu gaitu. Poliki, mantxo, pausos, pauso. Desesperantea da batzuetan bai, baina bestetan aukera bikainak eskaintzen dizkigu. Gaur horietako egun bat da. Ez dugu garaipen bat ospatuko esaten dizuedan bezala, baizik eta bi. Jokin Altuna eta Erik Jaka. Buruz buruko azken bi txapeldunak gipuzkoarrak zarete, eta naiz eta finala Bizkaian jokatu, ospakizuna hemen ere gipuzkoar guztion etxean egin nahi izan dugu. Por eso nos hemos reunido hoy aquí para celebrar la victoria, el esfuerzo y el tesón de dos guipuzcoanos. Hemos tenido que retrasar muchos abrazos y celebraciones, pero llegarán. Igual que también llegará el momento de volver a ver el frontón lleno. Pero mientras tanto, no podemos dejar de alegrarnos y felicitar a Erik Jaka y Jokin Altuna por sus victorias en el Campeonato de Manomanistas de 2020 y 2021. Bi urte hauetan, pilota lekuan, elkarrekin ikusi zaituztegu. 2020koa zirraragarria izan zen, baina oso unkigarria izan da, azkenean txapela bion buruan ikustea. Zuek gaur hemen berriz ere elkar ikustea ere polita da. Oso. Badakigu ez direla hilabete eta urte errazak izan, baina zuetaz harro gaude. Eta gaur, distantziarekin eta besarkara esturik gabe, ozen esan nahi dugu, zuetaz harro gaude, eta horregatik gaude hemen. Beraz, has gaitezen, Arkaitz Milan, kultura, lankidetza, gazteria eta kirol diputatua, zurea da hitza. Txalo bat, mesedez. Bueno, eguerdion guztioi, txalo bat da niretzako. Gaur, precisamente, Erik eta Jokin ongi etorriak, Gipuzkoako Foru Aldundira, bueno, kirol zailaren izenean, diputatu nagusia, beste diputatuak. Ezkuko pilotak duen gauza beretsietako bat ikusgarritasuna da, dudari gabe, eta pozgarria da zuek biok aurten hemen izatea, leian ibili bai zarete pasaden urtetik ona. Aipatu den bezala pasaden urteko finalean, biok batera, leia izugarrian, eta aurten, bueno, era errazago batean, baina baita ere beste bi gipuzkoar izan ditugularik. Bueno, nire papera gaur hemen, zuek jaso eta noski zoriona emateaz aparte, egiten duzuen lanaren ikusgarritasunak duen garrantzia azpimarratzea da. Eta ikusgarritasun horrek balioentzako eta kirolak transmititzen dituen esfortzu, elkarlana eta baita ere berdintasun balioentzako lan horren azpimarragarritasuna nolabait maiganean ipintzea da. Gipuzkoako herri guztietan daukagu frontoien bat. Gipuzkoako herri guztietan frontoia jokatzen du papel sozial oso garrantzitsua. Eta herri askoentzako eta herritar askorentzako beraien kontaktu, leheneko kontaktua pilotarekin da eta frontoian jokatzen diren hainbat eta hainbat beste disiplinekin. Gogora ezagun, esaterako Ane Mintegik, Idiazabalgo frontoian hasi zuela bere ibilbidea, Wimbledon irabazi duen beste gipuzkoar bat.
Zentzu horretan, herri txikietan frontoia jokatzen duen paperaren oso, oso kontziente gara, eta pasaden urte 19an, herri txikietako azpiegitura hauetan, 22 frontoi esaterako kurritu genituen, eta urrengo urtean ere asmo hori daukagu frontoiak herrietan jokatzen duten paper sozial horren islada. Eta askorik ez nik berriz ere zorionak eman, uste dut zuek egiten duzuen lana bai kirolari eta gipuzkoarri eta noski pilotari eta espektakuluari ematen diozuen ikusgarritasun hori, ba oso garrantzitsua dela. Beraz, zorionak bioi, zorionak baita ere zuen familiei, eta jarrai dezazuela horrela, ze uste dut biok hemendik aurrerako bide handia duzuela oraindik aurrera egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko Arkaitz Millán. Erik Jaka da 2020ko buruzburuko txapelduna. Horrelakoak izan ziren titularrak komunikabide guztietan. Jada sinistu alduzu, lortu duzu. Ez da, ametsa izan. Ezoiko urte batean, noski, ezoiko txapelketa jokatu zen 2020ean. Buruzburuzko finalerdien historioan, lehenengo aldiz, publikorik gabe pilotalekuan. Arratsalde berezia izan zen hori, batez ere, zuretzaterik. En un año raro y difícil, conseguiste llegar a tu primera gran final y te estrenaste con una victoria. Casi nada es imposible. He leído que empezaste jugando a pelota con tu amona Juanita. Ella era Titín y tú Ceceaga. Orain pilotaren historia zure izenarekin idatziko da, eta ziur nago Lizartza edo munduko dozein frontoi batean gazte bat egongo dela bere amonarekin jolasean, zu Titín eta ni Jaka esanez. Hau ere urte gogorra izan da zuretzat, animo, eutxi. Argiak berriz ere zirrikituak aurkituko ditu, zure indarrak berriz ere pilotalekura eraman zaitu eta laister betiko sentsazioak berreskuratuko dituzu. Tokia egintzazu zure armairuan, seguro txapela gehiago gorde behar izango baitituzu. Segi aurrera, horretarako bide lagun ezin hobeak dituzu, zure laguna den Jokin Altuna, adibidez. Eta zuk ere sinistu behar duzu, buruzburuko txapelduna zara bigarren aldiz. Eta beste pilotari batzuei entzun diedan bezala, ilaske bendran, esaten dute. Zure goseak ez du amaierarik. Ez da ikasteko duzun grina ere. Hau, lasterketa luzea dela dakizula somatzen zaizu, baina baita ere bide honetik zoazela. Zure izena ere pilotaren historioa zabaltzeko erabiliko da. Y esa historia seguro que contará que desde pequeño despuntaste en el club de pelota Zazpiturri y que cuando tenías un momento libre no salías de la cancha. Así, conociendo los secretos de las tres paredes es como se forman las grandes figuras como tú, Jokin. Jendeak zure kolpekin disfrutatzen du, dizdiratsuak direla diote eta aurkari onenak harritzeko gai zarela uste du. El mago de Amezketa, el artista, esaten dute, zen politak, eh? Momentu zaleek ezin dituzte pilotalekuak bete, baina zure senak bai, zure senak pilotalekua betetzen du beti, eta hori zoragarria da. Atzera, urrun jarri, atzeraka eta arrotu, atzera, boleaz eta 2021garren urteko buruzburuko txapeldun bihurtu zinen Jokin Altuna, eta aurretik 2020garren urtean zuk jantzi zenun txapela, Erik Jaka. Zorionak bioi eta eskerrik asko buruzburuko txapelketa hori gipuzkoarra bihurtzeagatik. Ospatzeko guk ere bi txapela ditugu zuentzat. Beraz, txalo bero bat mesedez eta hartu zazue zuen txapela. Bai. Bueno, garaipen horiek gogorarazi nahi ditugu, beraz,
eri jaka zaitezkun eta hitz batzuk ze gogorazi ezazu urte hori, zure ara hitza. Kaixo denoi. Bueno, lehenik eta behin, bueno, behar gaipatu bezala leno, Maialen Txorraut zorion nahi nuke emendiken, nere izenen, nere enpresakik eta denan izenen, izugarri dalako induna, beste behin, eta bueno, gero, ba, Gipuzkoako Foru Aldundiei eskertu, harrera politia hau itxagatik, Markeli Arkaitzi, eta mentza goetan guzti hori, ez? Eta bueno, egi esan, ba, gutzako momentuok oso onak die, ez? Erantzukizune sentitze dugu askotan, baina, bueno, gero olako respondituta, ba, nik uste erantzukizun hori emateare, ba, bueno, aberasgarri goa eta politikoa izatea lagutzako, ez? Netzat, ba, bueno, 2008 urte horren bukaera oso ikartuta oso ona izan zan, txapela jantzin une, ba, bueno, bizi guztiko oroitzapen ezin hobe bat bezala gehitzea, amets bat azkenen egi bihurtu nulako, eta bueno, holako errekonozimentuk ba lanen aurretik betzela segitzeko motivazioa eta gogoa onditu bakarrik itxego, ez? Umil segikoet nere lan hortan, aber ba berriz holaxe gauz politik eskuratzeko aukera izateten eta berriz holakoxe bisita bat itxego aukera izaten. Beste gabe eskerrik asko. Eskerrik asko eta zorionak, Erik. Jokin Altuna, zu ere entzun nahi zaitugu, beraz, zurea da hitza esatu dute, bokadilloa beti Erikekin konpartitzen zenula. Zakit, leyenda da edo? Ba, egia, ikustu zuen bezala, behar ni baina ondixo bada, eta ne bokadilloke behar jate zitun, zikitan. Da, bueno, nik Maialen Txorraut zoriondu nahi nuke, azteko eta behin, itxen nahi dan, ba, bueno, logro guztingatik, nahi beste urtetan, eta geho, ba, bueno, zuei zoriondu, eskertu gehien bat, ba, honea, ni oandala lagu urte torren nitzen lehenko aldiz, esan dizuten bezala lehen ordu numen nitzen, oandiken gixon, esango nuke, oandik izontzeko, baina, bueno, netzat oso politia hemen bigarren aldizeotea. Egi esan urte hau alde batetik oso politia, baina beste alde batetik zaitasunek eukiditeu, eta, bueno, egi esan, personalki bakarra ez esango nuke pelotantzate, ba, gaurko rekonozimentu instituzional hau ba oso garrantzitsua dela, azkenen gure kirola dalako, txikitatik gola bizitu eblako, eta bueno, nire izenen, eta baita, ba, bueno, enpresan izenene, oire eskertu nahi genuke. Beste gabe, mila esker, eta oixe, ea, ba, hola seitze deun, da mila esker berriz. Vale. Eskerrik asko eta zorionak bioi berriz ere, ba, ospakizun honen amaierara ailegatu gara, baina gure diputatu nagusiak Markel Olanok itxe egingo du eta bere hitzak entzungo ditugu orain. Aurrera, txalo bat, mesedez. Bueno, egun guztioi eta ongietorriak eta zorionak bai Jokin Daberigerik. Nola nahi ere, nire lehenengo hitzak zuenak bezala, Maialeni zuzendu dira, Maialen Txorraut, ba gaur ere dominaren jabe izan da, zilarrezko dominaren jabe, eta esan beharra dago, ja bere ibilbide guztian, ez? Eta 18 urte dauzka, okeraz bali manago, ba izan dituen lorpenak eta jaso dituenak, horiek ez direla kasualitatea, eta ja dagoeneko bilakatu dela Euskal Herriak eman duen kirolari importanteenetako bat bere historia guztian. Beraz, gaurkoan berriro ere txalotzeko eta zoriontzeko, eta Gipuzkoarrak eta euskaldunak arro egotoko eguna daukagu Maialenekin. Ez du etxeako Maialen, mila esker. Besterik gabe, esan pandemiaren erdi-erdian gendela, ez? Ba, izan zen dituztela zuek txapelak, ez? Bai iazkoan da bai aurtengoan. Eta oraindik ere pandemia gainetik kentzeko ba, nahiko lanakin gabiltzela, ez? Zaila da, esfortzuak egiten ari gera eta pixkanaka lortuko dugu, baina baldintzatu egiten du bai kirola bera eta baita ere ba, iardura instituzionala eta inkluso ba, hemengo ekitaldi hauek ere ez. Esan, ba, importantea da horrelako ekitaldiak batik bat pilota balorean jartzeko, euskal pilota eta euskal kirolak balorean jartzeko, guk uste dugu, ba, guk zaintza zalima ditugu eta guk auspotze zalima ditugu, ba, inork ez duela egingo, eta euskaldunok, eta gipuzkoarrak egin behar dugula lan hori, eta beraz, Foru Aldundiaren izenean,
ba, importantea da pilota eta euskal pilota bere tamainan rekonozitzea eta importantzia ematea. Eta gorko ekitaldiak modu xumean hori ingela nuke baita ere. Esan, ba, nik banaukan datua, ez, 2016an ikerrak ikera Irribarriak ba, Gipuzkoa ekarri zuela txapelketa, eta gara jartan esaten genuen, 27 urte zela matzala Gipuzkoak txapolik, txapelik ekarri gabe buruz durukoan. Erraz esaten da, baina 27 urte. Eta arrezke hostik, 6 finala izan ditugu, eta 5 finale irazte dituzte Gipuzkoarrak, beraz, ikusi zerratxa dara magun, ez? Eta nik uste autori ja ez dela kasualitatea, Maialenen ez da bezala, nik uste nik esango nuke, ba, Gipuzkoan pilotak hartu duela, txampa bat hartu duela, ja, belaunaldi bat esango nuke, eta horrek, ba, lorpenak bat abesten atzatik ekarri dituela, eta hori dela, ba, benetan hemen egitura, kirol egitura sendo bat daukagulako. Hori ez da pertsona bakar batek, kirolari bakar baten meritua, nik esango nuke, ja, belaunaldi bat gauzatu duela, eta hori dela, ba, lan fina eta lan hona indalako. Hori gauza horiek kirolean horrela izaten dira. Talentua dago, ino, lana ere bai gogotik eta egitura, kirol egiturak ere bai. Beraz, nik gaurkoan errekonozimentua luzatu nahi nireke baita ere, ba, gure Gipuzkoako, ez, pilotako egitura osoko ardura dunei, eskoletako ardura dunei, baita ere hor dauden voluntarioei, eta baita ere txapelketen antolatzaileei. Nik esango nuke hor badagoela egitura bat ongi funtzionatzen duena, eta denei zorionak eta eskarrik asko egiten duzuen lan guztiarengatik. Esan baita ere, Jokinek eta Erikek, eta eurek esaten zuten, ez, azkenuko urte eta hilabetetan eukituztela gazigozoak, ez, momentu batzuk, ba, gogorrak, osasun ikuspegitik adibidez Erikek, ez, gainat desio dugu gainera, gainditzea, eta laster izatea gainera berriro gure artean lehen mailan, oiek finalak galdu urte batzutan, ez, nahiko lanakin, eta hala ere, nik uste bete eukituztela almena biogalabiok, ba, gainditzeko egoera horiek eta lanarekin eta esfortzuarekin, eta izugarrizko talentuarekin baita ere, ba, lorpen hauek ona ekartzeko berriro ere Foru Aldundira. Beraz hor badago umiltasun, badago disiplina, badago lan bat eta hoe danak, ba, identifikatzen ditugu Gipuzkoako izaerarekin eta karakterrarekin, ez. Eta besterik gabe, nik esan gaurkoa danantzako dela egun pozgarria. Gipuzkoako kirola, ba, une honetan Maialenen berriarekin, baina zuenarekin, pilotarekin da hainbat eta hainbat, ba, berriekin ikusten da eredu bezala baita ere Gipuzkoako kirola, ba, oso momentu honean dagoela, eta beraz berri ere, ba, lanean diharduten guztiei, antolaketa lanetan, eguneroko lanean, voluntario bezala eta kirolari guztiei zorionak eta segi horrela. Berri ere hartuko zaituztegu hemen gustora. Eskerrik asko. Listorein bai, amaierara heldu gara, argazkiren bat gehiago ateratzeko aukera ere izango dugu, baina batez ere, zorionak, eskerrik asko, eta segi lanean, hori da garrantzitsuena. Eskerrik asko, beste bat arte.